Martxoaren 26an aurkeztu genuen Bilbao 2020 Eurokopa honiez dinamika, Bilboko San Mames zelaiaren kanpoaldean. Aurtengo ekainean Bilbon jokatuko den Eurokoparen 16. edizioari aurre egiteko asmoa plazaratuz. Dinamikaren aurkezpen irakurketan genioen, duintasunez erantzungo geniola kapitalaren eraso basati honi, eta honek sortuko dituen bestean hainbat ondorioen, eta horretan berresten gara. Dinamika martxan jarri genuenetik, Euskal Herri osoan aurkezpenak burutzen ibili gara, Eurokopa honi ez esateko arrazoiak plazaratuz, eta honen ondorioak agerian utziz. Besteak beste, langile klasearen esplotazioaren areagotzea, Euskal selekzioari ofizialtasuna ukatzea, emakume langileak sufritzen duen biolentziaren areagotzea, edo Euskal Herriko kaleak fasistez eta indar polizial armatuez betetzea. Honengatik eta beste 11 arrazoiengatik, Eurokopa hau ez Bilbon, ez inon jokatzearen aldeko hautua mantentzen dugu. Askotan aipatu dugun bezala, Eurokopa izango den makroebentua ikuskizun soil bat izatetik urrun, burgesia autonomistak bultzaturiko estrategia orokorrago baten baitan kokatu behar dugu. Eta honek bere klase interesen arabera eraikitako hiria bilakatu nahi baitu Bilbo. Baina esan bezala, aurrean izango gaituzte. Eurokopa den makinaria erraldoia gelditzera bidean martxan gaude. Bidea egiten ari gara, baina beharrezkoa dugu Euskal Herriko txoko guztietatik Eurokoparen aurkako inplikazioa. Honen kontrako aldarria lau haizetara zabaltzea, lan egiten laguntzea, dinamikan parte hartzea. Gauzak honela, Euskal Herrian existitzen den Eurokoparekiko kontrakotasuna adierazteko bi jomuga ditugu. Martxoak 14ko topaketa nazionala eta martxoak 28ko manifestazio nazionala. Martxoaren 14an topaketa nazionala burutuko dugu Durango. Bertan, kirola eta politikaren harremanaren inguruko mahaingurua, bazkaria, kale jira eta kontzertuak izango ditugu. Tiketak datorren astetik aurrera Plateroena kafeantzokiaren web-orrian salgai egongo dira, eta fisikoki otsaiotik aurrera. Martxoaren 28an aldiz mobilizazio nazionala burutuko dugu Bilboko Zabalburu plazatik. Antolakuntza aurre egin Eurokopa honiez lemapean. Aurrera jarraitze dagokio. Euskal Herriko burgesia autonomistaren interesen aurrean, Eurokopa ongietorria ez dela argi utziko dugu. Aipaturiko guztiagatik dei egiten dio Euskal Herriari martxoaren 14ko topaketan eta 28ko manifestazio nazionalan parte hartzera. Antolakuntza aurre egin Eurokopa honi ez.